Larunbat hontako partida ETBek zuzenien eskainiko unez, hoi baino ordu bete lehen hasikoa, 3:30, gui 4:00 jokatzea tokatuko zaigu. Horrek zertan eragite egiten, lehentxio bazkaldu, saiatuko naiz goizetik aktibatuta egoten, da etortzen beti bezala aktibatuta eta digestio ondo da. Larunbat hontako partidua nik uste txapelketa ligaxika hontako garrantzitsuna eta exigentena izango dela. Momentu hontan aurkari gogorrena dela, oso puntu honian dagoela urten erremontarineak utxigun bezala eta esan bezala oso partio garrantzitsua. 4 puntu hoik pilatzetunak aurrera pausa handi eman gau eta nik lortu nahi baitut gauzak oso txukun inbiarko ja. Partido hau oso garrantzitsua izan arren, oraindik beste aukera bat izan nuke datorren astean urrungoan Juanenen aurka. Beraz, nolabait oraindik bi aukera dazkat naiz aste honetan galdu beste puntu batzuk pilatzeko eta hain preziatuan final edo semifinal hortan egoteko.